Bueno, Patxi Suárez, Alderdi Sozialistako PSeko udal zinegotzia, eta alderdiaren bozeramalea zara Usurbilen, lehenik eta baino eskerrik asko, gure gonbidatzea onartzeagatik. Noagoa Kultur Elkartearen 25. urteurrena ospatzen ari gara bolada honetan, aldizkariak 25 urte bete ditu, eta horregatik Kafe Garaia izeneko elkarrizketa xorta hau jarri dugun martxan, ez? Orduan, ezer baino lehen, gonbidatu guztiek galdera berdin egiten diegu, ez? Non zeuden zu duela 25 urte? Bueno, ni duela 25 urte Sevillako Unibertsitatean nengoen, filologia fakultatean hain zuzen, eta oraindik ikasle politikanen bilen, eta politikari dagokionez, gogoratzen dut Alderdi Popularrare iritsiera gobernuan, kolpe galanta bezala bizi nun. Horitzapen hori dezu. Bueno, eta orain, 25 urte eta gero, pasa dugu denok gauza bat, uste gure bizitza markatuko duena eta da pandemia bat, ez? Gaina, zuzenean edo zeharka gogor kolpatu gaitu guztioi, ez? Orduan, zuri maila personalean, bai etxean, bai zure lanean, nola eragin dizu pandemia honek? Bai. Niri zuzen ez zitzaidan kolpatu, zorionez, baina zoritxarrez badago jende pilo bat heriotza pairatu izan behar zuela edo gaixotasunak. Eta hori oso sentitzen dut. Eta gero lanari dagokionez, hotel batean lan egiten dut, eta erte batean nengoen ez da. Orduan bai sufritu nuen, eta gero alaba bat daukat, orain 11 urte ditu, eta hezkuntza online kudeatzea oso zaila izan zen, baina zorionez lortu genuen, eta orain normaltasunean edo normaltasun berrian daude umeak eskolan. Eta lanean, gutxo gara bera, egoera hobetzen? Bai, lanean hobea, askoz hobea. Eta etorkizun hurbilean nola ikusten duzu? Itxaropentsu zara edo idutzi zaizu oraindik martxa hartzea, berreskuratzea koste egingo zeigula? Nola ikusten duzu zuk? Zein presio duzu? Ni baikorra naiz, baina nik usteet orain kogobernantzari esker, nire ustez Espainiako gobernuak ondo kudeatu zuen kogobernantza, naiz eta noski puntu ahulak egon, hori da. Eta, egibistakoa da, orain Eusko Jaurlaritzak kudeatuko duela funtsak, eta orain igual foru aldundiari egokitzen zaio zorrotza izatea funtsa horiek dagokienez. Europatik etorko diru funtsa horien kudeaketan, ez da? Bueno, esan dugu, zinegotzia zara, Usurbilen, duela 2 urteko udal hauteskundeetan Alderdi Sozialistako hautagaia izan zinen. Nondik datorkizu politikarako bokazioa? Etxetik akaso? Bai, nire aitaren gandik dator bokazio politikoa. Beraren eskerrekoa zen, alderdi komunistagoa, ni sozialista, baina, txikitatik beti politikari buruz, hizketan ari ginen etxean. Bai. Eta ondo eramate, gero, harreman politiko hori ona zenukaten zuen artean, edo tirabirak zeuden? Batzutan tiradera, baina nire aitona sozialista zen, orduan, odolean daramazu, ez da? Politikarako hori. Zu ez zara Usurbilgoa, baina hemen ari zara zinegoetzi lanetan, denbora bat egin dezu, 2 urte eta erdi.
zer nolako herria topatu duzu? Aurretik ezagutzen zenuen Usurbil, edo orain deskubritu duzu eta ezakitu udaletxean eta herrian, herritarren artean, harrera ona egin altzaizu hemen? Bai, oso harrera ona izan duen hemen, hasieratik. Eta gogoratzen dut, justo kargo hartu eta gero, gonbidatu ninduten sokadantza egitera. Festetan. Festetan oso ondo pasatu nuen. Eta, oso erronka handia zen nire kasuan. Bai. Eta bestalde, Usurbilgoa izan ez arren, oso harro sentitzen naiz, herritarren ahots aurrerakoia ez nazionalista plenotan ordezkatzeagatik. Bueno, jarduera politikoaz ari gara eta badakizu maiz kalean entzuten dugu, ez? Politikari guztiak berdina dira eta ezagit, zuk olako esaldi bat entzuten dezunean ze petxate dezu? Bueno, ez nago bat ere ados, eta hain zuzen pandemiari esker, nik nire partetik EH Bilduren gobernuarekin batera nintzen oinarrizko gaietan, adibidez, aurrekontuetan abstenitu nintzen eta emendakin osoa kendu nun horrexeatik batez ere, bai. Eta nik galdera bat egin niok, horrela pentsatzen duenari hori da. Politikariak gabe ze eukiko deu, oso erraza da erantzuna, diktadura. Bai, hala da. Bueno, gauzak asko aldatu dira, 25 urte hauetan, ez? Pentsa duela 20 urte hasi nintzanik lanean, duela 20 urte hasi nintzen, eta orduan PSeko udal zinegotzia eskoltarekin etortzen zen Usurbilgo plenoetara. Zentzu horretan, etaren armagabetzea eta etaren desagertzea eman zenetik ona pentsatet giro asko hobetuko zela, ez bakarrik Usurbilen, alderdi sozialistako kidezaren aldetik pentsatet Euskal Herrian egoera hobera egin duela eta zuek ere igarriko zenutela hori, ez? Bai, giroa erabat hobetu da. Eskertu nahiko nieke nire alderdiaren zinegotziei lehenago egoera honetan plenotara etortzeagatik eskoltarekin. Eta, nik uste dut, orain ospatzen dugu 10 urte horrena. Eta desegin zenetik. Naiz eta bide luzea oraindik izan, nik uste dut itxaropentsuak eta positiboak izateko arrazoiak dauzkagula. Bueno, azken urteotan, eta herri mailan plenoan ari zara, eta badakizu Usurbilen kezka nagusietako bat errauste planta dela, ez? Oso gertu dugu eta askorentzat, asko pentsatzen dute oraindik kutsarakorra izateaz gain, kezkatzeko moduko azpiegiturua dela naiz eta eraikin berri bat izan, ez? Jada martxan dan errauste planta horren beldur bizi direnei zuk zer esango zenieke? Bueno, beraien kezka ulertzen dut, baina errauste planta nik hitz egiten dut balorazio energetiko plantari buruz, elektrizitatea sortzen duena, hondakinen bidez, bertederotara hondakinak ez botatzeko hori da. Europa mailan halako 500 daude gutxi gora bera, batzuk 40 urte, baina pixka gehiago igual lan egiten ari dira. Batzuk hiriburu nagusien barruan daude, adibidez Oslon, Parisen,
Nik uste dut ez direla ingurumen sentsibilitate gutxikoak haiek, ez da? Baina, bueno, kezka ulertzen dut, eta konsortzioak ingurune gune berriak esan nahi dut jarri ditu azken teknologiak gasak tratatzeko, eta polemikaren gatik hain zuzen ere, bai Eusko Jaurlaritzak, bai kontsortzioak kabinak jarri zituen, nik uste planta irekiera urte bat terdi baino gehiago uste dut, eta informazioa jasotzen dut kontsortziotik orain arte ez dagoela aldaketarik. Orduan, ez da kezkatzeko orduan. Nik uste dut ez da kezkatzeko, baina ulertzen dut kezka, baina nik esandakoarekin lasaitasun mezu bat bidali nahiko niokerriari. Baina ulertzen dut. Kezka hori, bueno. Hemen zauden eta mikropolitika zari eta, bueno, makro ere izan, herri mailako politika ez, baina, joera politiko bat nagusitu da azkeneko urteetan ez, eta Estatu Batuetan, baina eta Hego Amerikan, Europan eta baita Espainian ere, eta hain naiz ultraeskuindar mugimenduaren gorakadaz, ez da? Eta galdera zehatza eginez, Vox bezalako alderdien gorakadak kezkatu egiten alzaitu, zu nola bizi duzu fenomeno hau? Bai, nik uste dut oso kezkagarria dela. Kezkatzen nau pentsatzeak, igual noizbait poterean iritsi aldirela, ez da? Nik uste dut alderdi popularraren ardura handia dagoela, nik uste dut eskuinekoa izan alda, noski baietz. Baina nik uste dut ezin garela demokraziaren kontra joan. Eta alderdi popularrak alderdi bestearekin ere isolatu behar du ultraeskuina. Eta oso argi kondenatu behar dutela matxismoa eta frankismoa, oraindik ez dutela egin, uste dut. Orduan, pixka Alemanian edo bezala, horako esiba jartzea, ez da? Bai, nik benetan Alemaniari begiratzen diot pixkaten bidearekin, bai. Eskuina benetan kondenatzen du ultraeskuina. Pixkaten bidea sentitzen den, bai, zoritxarrez. Bueno, euskaraz egiten egia elkarrizketa hau? Bai. Euskalduna zara, baina jaiotzez, esan duzu, bai, Sevillakoa naiz. Gerora ikasiko zenula euskara, eta orduan, zentzu horretan, nondik datorkizu euskara ikasteko joera hori, noiz hasi zinen, eta behin hasita, ea esaten den bezain zaila da euskara ikastea. Bai, zaila da. Zaila da, baina, bueno, nik maite dut euskara, egia esan maite ditut hizkuntza guztiak, horregatik filologia ikasi nun, baina euskara batez ere, hizkuntzak maite ditugun hori, oso erronka handia da euskara ikastea, eta izugarri gustatzen zait. Zenbat hizkuntza gehiago dakizkizu? Zu hotel batean naiz zara lanean, ingelesa ere? Ingelesa, pixkatea frantsesa, italiera, euskara. Italian bizi nintzen aspaldi. Bai, Bueno, barkatu, trabatu gara, baina, orduan, noiz hasi zinen euskara ikasten eta zer dela eta? Nik uste duela 8 urte, esango nuke, 2014an, erabaki genuenean hemendik geratzea,
nik nire partetik erabaki nun euskara ikastea, betidanik euskara ikasi nahi izan nun. Bitu, duela 8 urte hasi zen. Bai, zigora bera. Bueno, eta gauzak zer diren, duela aurreko legaldian ere, zorretik zegoen zinegotziak ere, Ferminek ere, euskaraz hitz egiten zuen. Bueno, ez dakit, zuk alderdi sozialista barrutik bizi dezun aldetik, gero eta gehiago hitz egiten euskara orduan. Bai. Zuen alderdi barruan. Bai, eskerrak. Egia esan bai. Nik uste belaunaldi arteko arrazoia dela. Batez ere, gerotan gehiago, jende gazteagoa alderdira dator, ez da, ordu, bere ikastoletatik ateratzen dira, ja euskara hitz egiten. Eta, bueno, nik uste oso positiboa dela, bai. Bueno, ja bukatzeko azken galdera, euskararen normalizazioan eragiteko ere sortu zen, ez? Nova Kultura Elkartea, aldizkaria plazaratzeaz gain, euskararen sustapen hori edo egiteko, ez? Gu hedabide bezala aldizkaria plazaratzen dugu astero eta interneten gaude. Eta elkarte bezala kultur jarduerak antolatzen ditugu eta isialdean ere bagabiltza, ez? Hala ere, oraindik gure ustez lan asko dago egiteko, ez? Euskararen normalizazio horretan, ez? Ez dakit, zuk noa duela 2 urtetik ona edo ezagutuko duzu, daukazun perspektiba horretatik edo nola baloratuko zenuke noak egiten duen lana eta zerbait badu faltan, zure ustez zer du faltan noak? Bai, nik uste dut noak oso lan ona egiten ari dela, bebistakoa jai guztietan beti noaren hitza leku guztietatik ikusten da. Orduan, nik uste dut oso lan ona, eta gero euskara bultzatzeko, nik uste hemen Usurbilen begibistakoa da. Usurbilen nik uste gehiengoak euskaraz hitz egin nahi du, eta hau oinartzekoa eta errespetatzekoa da. Nik uste erronka nagusia, baina ez dut ustezu nauaren eginkizuna denik, igual politikarien eginkizuna. Gustatuko lizaidake nire desio nagusitako bat da denok Euskadin, edo nahi badezu Euskal Herrian, bai euskaraz, bai gazteleraz hitz egitea. Eta, ez dakit nik uste dut erronka da, ze motivazio eman aldiogu euskaraz hitz egiten ez duenari. Euskaraz hitz egiteko, euskara ikasteko, bai. Motivazio hori. Bai, ze motivazio, edo ze modutan, hori, nik uste euskarari dagokienez erronka nagusia dela. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskaintzeagatik eta gure gana hurbiltzeagatik eta urte askotarako. Plazer bat izan. Berdin. Bai.